Eta zer egiten duzu hemen? Eta ez esan bueltaska bat eman den? Eta ez esan eguraldi hona egiten duela? Eta ez esan polita naizela, ez esan goxokirik? Zer egiten duzu hemen? Ara, sekretua. Noren sekretua? Inoz ez genuen elkarrekin dantzatu eta duela urte bete eta erdiola ez. Zer ginen honea dantzagunera eta egon ginen aste pare bat. Eta orduan sortu zitzaigun ideia zerbait batea nahi genula, ze bi aste hoitan egon ginen biokin genitun bide ezberdinak, beak Londresen ikasi zuen, ni Berlin eta Bruselan eta pixkat elkar partekatzen ez. Bi aste horien ondoren pentsatu genuen zerbait sortu nahi genula, eta pentsatu genuen nahi genula landu antzerki testu batekin. Eta hori izan da gure lehenengo materiala, Gaizka Sarasola idazle Bera Atarraren Urak txiki dire antzezlana. Kontatu nerik, eta horrela bion arteko sekretua izango da. Eta modu ezberdinetan erabilegu. Gehien bat, eszena gainean sortu nahi genuen imaginarioa sortzeko. Beste batzutan, adibidez bukaerako eszena bezala, testua dagoen bezala esaten dugu. Antzezlana badirudi gertatzen dela duela 500 urte, baita ere etorkizunean. Daude ez dakigu zehazki noiz gertatzen da. Beste batzutan baita ere erabilitugu testuko referentzia gure materialei izenburu bat jartzeko, nahiz eta fisikoki igual beste zerbait izan antzezlanean iradokitzen denetik, baina izenburu bat jarrita hasiera batean ez genekin zehazki ze musika erabiliko genuen, eta hola behin erabakitzeko garaia iritsi zenean pixkat. Bastante instintiboki edo erabaki genuen. Baina ere gaina musika etorri izan pixkat koreografia sortuta genekan. Bai. Ez guzti sortuta, baina etzan lehenengo materiala izan. Ez dugula landu erlazio hori musika eta koreografia. Arropekin ere pentsatu dugu atemporalidade hori hortan ibiltzen.